udalaren ordezkari modura nator. Eta aitortu behar du lan hauetan berri naizela. Mailaren alde honetatik oso gutxi egon naiz. Ni normalean entzule modura egon izan ez beti. Eta honan etorrelarik sarreratxoa egitea eta horrelakoetan entzule modura etorrezeko gora. Ia erakundeen ordezkariak askar isiltzen diren eta ia noizazten diren izketan adituak. Laburra izango naiz beraz. Ongi etorria eman nahi dizuet euskararen jatorriaren 8. biltzar honetara. Lazkaur etorri zareten biztioi eta gure esker hona zabaldu biltzar hau Lazkaur izatea posible bilduzuen guztioi. Guretzat hori handi bada gure artean honako ekitaldi bat hartzea. Bide ematen baituguzue gure herriaren ondareari ekarpen eder bat egiteko. Gaurkoan, kultura, mitologia, euskera, mintzaga izango dituztoia da, 25 urtez gure herria eta gure ondarerekin preziatuena, gure hizkuntza, euskara, sendotzen daraman etxe honen hormen artean. Ezin toki aproposa hauek beraz, horrelako ekitaldi bat hartzeko. Askotan, entzun izan dugu, izan zirela garelako izango dira. Eta esakera horren oinarriak, gure arbasoen pentsakera eta ikuspidearen oinarria dira. Gaur, 1000 urte geroago, 1000 urte eta beste 25 gure gurminen zopetariko batean oraindik hor dugu gorderik ezapide hori. Gure nortasunaren isla. Eta gure nortasunaren oinarritako bat nola ez, aitzuletatik gurekin daramagun mitologia. Mitologia, Mari, Utsa, Amalau, hainbat simbolo, makina bat gauza landuko dituztu gaurkoan. Eta horrek guztiak zerpentsatu gari emango digu. Baliteke, inoiz entzun edota pentsatu ditugun hainbat kontzeptu horiartzen orain artean lotzeke genituela, gaurkoan zentzu hartu eta elkarrekin zuri egitea. Aurrez genuen pentsamoldea sendotuz. Horrela, gure barrura, gure sendotzen eta ulertzen dugularik, kanpora begiratzea bestena ezagutu eta baloratzeko. Ez dizue bada denborarik kendu nahi, ongitorriak Lazkaora eta biltzarra probetzugarriak gertarak izela. Mila esker. Egunon, Matuzarien guztioi. Zoritzarrez, Euskal mundu ikuskera sakon eta zabala oraindik deskodifikatu gabe dugula ematen. Onuragarrian itzaiguke beste edozein herrirentzat bezala, beharrezko gaiak salbuespenik gabe lantzen. Arriskutsuegia joera horrela gaiturik, Euskararen eta Euskaldunen jatorria eta historia ezagutzeko garesti hau egiturazkoa bilakatzea. Adibidez, Euskararen iragana ezagutzeko jarraiki, Euskalaritza modernoak Euskararen antzinako formen gaian, etimologiak eta adierazpideen berreraikuntza lehenetsi ditu Euskararen jatorrian eta jatorri horretan zenide posibleak izan zitezkeen beste hizkuntzak araratzea alboratu. Kasureko dogon hizkuntza. Eta tamala da, eginkizun honetan izan genuelako gure profeta, Justomari Mokoroa. Euskaltzain honen genio ilengua, aparteko liburuak, 1956an argitaratua, eragin itzela izan zuen geroko belaunaldietan. Gerra zibila eta geroko debekuek edapena ikaragarri murriztu bazuten. Hizkuntza batek, herri batek, Volksgeist edo termino modernagoetan Weltanschauung delakoa islatzen duela zioen. Herriaren izpiritu kolektiboa. Bere mundu ikuskera zehatzen. Ez zen zagardotegi batean botatako proposamen ari. Mokoroak bizitza osoa pasatu zuen Euskal Herriaren einua erakusten zuten Euskararen esakerak biltzen. Oso gerora, eta hemendik izeneko liburukietan ongi sailkaturik argitaratu zirenak 1900 eta 1988. Mitologiaren eta hizkuntzaren zubilana egitea izango da beraz Euskararen jatorriaren 8. biltzarraren zeregina. Eta
Horretarako, gai hau jorratzen duten adituak izango ditugu. Batetik, Juan Ignacio Artzuaga, jadanik klasikoa bihurtu den euskal mitologia konparatua idatzi zuena, euskararen aintzin geruztei buruz hitz egiteko, hitzak fosil liburuan egindako proposamena mahai gainean jarriko dugu. Ondoren, Rosalind Frank, ia ikertu gabe izan dugu personaia mitologiko bat, eta mendez mende bere inguruan dauden alderdi linguistiko eta folklorikoak izango du irizpidea 14 personaia. Berau, hartzarekin eta animalia honek neolitikoaren garaitik gure arbasoen pentsaeran izan duen protagonismoarekin lotuta da. Xabier Renteria bestetik, aintzineko euskal mito euskeraz arituko da. Mitologia eta euskara aurre indoeuroparrak alderatuz. Bere iritziz, euskarak gordetzen du orain arte gehiegi desestali ez den oso antzinako geruza bat. Indo-europar garaikoa baino lehenagokoa. Planetako mundu ikuskera sakonekin lotzen gaituen. Horri esker eta orain arte gogoeta gehiagiri gabe onartutako hortzik jainko nagusiaren hipotesiaren aurrean, hutsaren eta 14 edo Mariren ideia osagarriekin asko hobeto oinarritu eta ulertzen da. Bai gure arbasoen bizitza ikuskera eta bai euskararen hainbat semantika zar. Arratsaldean, Jorge Oteitzak hizkuntzalaritzari egindako ekarpena aztertuko dugu. Oteitzak kosketan denetik hasi, ejercicios espirituales intunerekin jarraitu, eta azkenik, nociones para una filología vasca de nuestro pre-indoeuropeo, hor akatsa dago zerean, daukazuen liburuan, pre-indoeuropea. Nociones para una filología vasca de nuestro pre-indoeuropeoekin amaitu zuen gure arbasoen hizkuntza, mundu ikuskera eta artea ulertzeko ibilbide luze bat. Bere ustez, gure arbasoen mundu ikuskera hutsaren kontzeptuan oinarrituta dago. Hortzi, bere bizipena eta mari bere agerpena direlaik. Eta hortik tiraka, Mendebaleko historia Euskal Herritik irakurri zuen, inork gutxik egin duen bezala. Biltzarrean beste gai batzuk ere landuko dira, Antonio de la Guardiaren Iberia ineskerari buruzko teoria, aurten argitaratu diren liburuak, eta Iruña Lehiako azken albisteak, eta azken orduko kontua da, baina Jaime Martin etorri zaigu Madridetik, euskararen eta dogon hizkuntzaren arteko lotura aztertzen ari da, eta oso interesgarria dut zaigu. Ez dugu astirik izan, eginta genuelako Nicaragua, ezin izan diogu tarte bat eman, baina gurekin daukago gaur, eta segurutik izango dugu aukera barruan espada atzenaldian, berarekin solestean egitzeko. Eta, besterik gabe, eta denboraz oso ondo, Ignacio.